Egun hon eta mila esker eh, aurkezpen honetara urbiltzea gatik. Jakin bezala, aurten ere, Euskal Herria bildu kemen hiri buruzagian, irunean, ospatu eta aldarrikatuko du aberri eguna. Data eta aleloa aurkeztu genituenean, esan genuen, Euskal Herria nazio bat da, nazioa gara, eta ukazio eta izabapen, eskaira guztien gainetik, herri gisa bizirik eh, mantentzeko, gai izan e, izan gara eta ditugu eskubide nazionalak aldarrekatuko ditugu aldarrikatuko ditugu martxoaren hogeita hamaikan. Aurreko astean ezagutu genuen herriko frontoian dagoen Euskal Herriko armarriak entzera behartu duela Nafarroako Justizia Uzitegi Nagusiak atarrabiako udala. Ez da gauza berria historikoki egoera zailak e, gainditu izan ditu Euskal Herriak, Baina herri gisa gure kultura, hizkuntza eta herria bizirik mantentzeko gai izan gara eta etorkizunean ere gai izanen gara. Horregatik, aurrean ditugun mehatxuta uztopoen aurrean, burujabetzaren eta demokraziaren bidean aurrera egiteko beharra daukagu, beharrezkoa dugu Euskal Nazio Konzientzia bizirik emantentzea. Azken hilabeteetan, Gure hizkuntzaren eta gure kulturaren eraso gehiago ezagutu izan ditugu, sektore ezberdinetatik e, iritsi dira gainera, Espainiako epaitegietatik euskararen eta bere erabilearen aurkako erasoak heldu dira eta bai Espainiako eta Frantziako estatuek gure izaera bera ukatzen duten hainbat ekinbide ekin bide, egin dituzte. Horregatik da beharrezkoa gaur bertatik hasita Euskal Herria eta gure herriaren etorkizuna eraikitzeko lanean jartzea gu guztion ardura da eta horretarako lanean jarri behar gara. Euskal Herria da gure proiektu politikoaren ardatza eta hori ezingo dute inondik ere ezabatu. Espainiako estatuko epaitegiek esan dezakete Euskal Herria ez dela zazpi herrialdez osatutako herria. Espainiako eta Frantziako estatuek ukatu aldi gute gure izaera nazionala eta gurea herri bat dela, baina ezkerreko independentistok argi daukagu gurea herria dela, nazioa garela eta gure etorkizuna erabaki nahi dugula. Ambizio eta determinazio kolektiboa daukagu hori horrela dela erakusteko eta sinetxita gaude lehenago alaberanduago estatua izango garela. Horretarako, gaurtik hasi behar gara lanean eta martxoaren hogeita maikako aberriegunean egunean aukera paregabea izanen dugu horretarako. Eta Fernando esaten zuen moduan ez gara edonola iritsiko 2008 lauko aberri egunera. Komunitate politiko sendoa osatzen dugu eta iruña ilusio eta green horrekin beteko dugu martxoaren hogeita maikean. Berdinen eta pertsona asken Euskal Errepublika eraikitzeko, energia guztia biltzeko eta askatzeko momentua izango da aberriegun hau. Gogoan izango duzue azken bi urtetako aberriegun arrakastatxuak. Borrokarako egunak izan ziren baina baita, elkarrekin garena ospatzeko egunak ere. Aurten ere horretarako baliatuko ditugu aberri baliatuko dugu aberri eguna. Elkarrekin nazioa garela aldarrikatzeko eta horretaz disfrutatzeko. Egitarau oparoa prestatu dugu beste behin. Goizeko amabietan manifestazio erraldoia egingo dugu golemetik antionutira. Ordu bata eta urdenetatik aurrera basotxotik kale animazioz girotu joko dugu alde Trikitilariak, DJak, gaiteroak, buru handiak, txarangak, kantuz… Burgoen plazan, Umeen Gunea izango da lauretatik aurrera, Ekain paiazoa eta Jolasak izango ditugularik. Eta kontzertuak ere, Hementxe Bertan, Gaztelu Plazan izango ditugu. Perlata, Xiberrutz eta Trikidantz. Hau da, giro bikaina izango dugu iruñean zalantzari gabe. Itzordu garrantzitsua dugu beraz, abertzale, independentista, sobironista sentitzen garen guztiok martxoaren hogeita maikean. Euskal Herria, iruñera begira jarriko dugu, nazioa garela erakusteko.